bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi. Ba, azken ikutuk ematen, egia esan, biako ekitaldirako antolaketa lanetan, turnoak antolatzen, turnoiek izten, ba, infrastruktura eta gauza guzti horiek izten, eta azkeneko sarrerak saltzen, kamisetak, egun hauetako lana, egia esan, eromena izaten. Garrantzitsuena, denok hiriburuetara, Bilbora, Gasteizera, Baionara, Donostiara eta Iruñara, herritarrok bildu gaitezen Euskal Herriko bost hiriburuetan erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarria ozen entzun dadin. Zoriondu, herriz herri, herrialdez herrialde, milaka pertsona horik, herri hontako borondateak biltzen josten aritu dien herritar guzti horiei zoriondo zatio biharko egun handi hori ezinezkoa izango litzake ba guztion parte hartze gabe, ezta? Tenemos todo preparado para que mañana aquí en la catedral nos unamos las voluntades y el compromiso de la ciudadanía a favor del derecho a decidir. Mañana esta catedral la convertiremos en la catedral de la decisión. Un día bonito, un poco el lema, no sé si oficial, pero si oficioso de gure eskudago es gente soriontua herri libre batean, gente feliz en un pueblo libre y creemos o esperamos que sea eso, que sea una fiesta y un... La diáspora y queremos estar hoy y mañana en un día histórico, que es un paso más en esta hoja de ruta que tiene el pueblo vasco en la búsqueda del derecho a decidir su futuro. Eta bueno, eta biharko eguna izango da, lehen esaten bezala, argazki batekin definitu baino, sentimentu batekin definituko duna eta urte askotan gogoratuko gean mugarri bat jartzeko aukera izango du herritarrak bihar. Jantzi goizetik irriparra eta gozatu. Gozatzeko eguna izango da. Gaur hautesontzia, bihar erabakia.